Iritsi naiz Donostira, goizeko 8:30 inguru dira, eta banoa Kursalera lehenengo filma ikustea. Modelo 77 filma ikusi berri dut, eta egia esateko dexente gustatu zait. Kartzela giroko pelikula da, 1975-etik 1979 bitartean pasatzen diren gertakariekin. Bueno, eguna ez dugu oso ondo hasi, egia esan. Modelo 77 pelikula ikusi dut Kursalean. Zinemaldiko lehenengo pelikula izan da, bai ni ikusietena eta bai zinemaldian egin dana, presenta dana, proiekta dana. Eta gero, 12:00 En los márgenes, pelikula neukan ikusteko Victoria Eugenian, baina konfonditu naiz eta 15:00 izen berrin, 5:00 zala pentsatzen nuen, eta ezin ikusi pelikula, baina tira, aurren. Ordu bi laurden gutxi inguruan iritsi da Penelope Cruz Maria Cristina hotelera, hotel honta. Beno, Maria Cristina hotelean nago, eta lehenengo aldia da sartu naizela. Eta esan beharra dago nahiko ondo moldatuta dauketela bai entrevista egiteko, bai kritika grabatzeko, bai edozer gauza egiteko. Bueno, lehen esan bezala, Modelo 77 filma ikusi berri dut. Beno, 1975ean, Franco hil eta 3 hilabetetan hasten da pelikula. Miguel Herran aktorea kartzelan sartzen da. Berarekin jarraituko dugu pelikula osoan zehar, eta Javier Gutiérrez aktorea baita ere ezagutuko du. Javier Gutiérrez pelikulako kartzelako pertsonari potentenetako bat dela esango genuke, eta dena kontrolatzen du. Eta Alberto Rodríguez zuzendaria asko gustatzen da baita ere, La Isla Minima pelikularen zuzendaria izan zen, eta bere estilo propioa du, nik uste pelikula rodatzerako orduan, ze irudiak ikusten diren irudi horiek ez dira irudi arruntak. Planoen konposizioa oso zaindua du, eta horrek, placer visual ematen dizut. Zenbat izaten kostatzen euskera batuan ikutia. Beraz, ikus dezazuen nolakoa den hau. Ematen dunez, gaur ez da nere eguna. Maria Cristina bakizutenez bideoak grabatzeko kanpora erten naiz. Eta, bukatzen ditut bideoak egitea, azten naiz ateak irikitzen, eta ez dira irikitzen. Ez dira irikitzen ateak. 5 laurden gutxi inguruan, Un año, una noche filma tokatzen ikustea. 2015ean Bataklanen gertaturiko atentatu islamikoei buruzkoak. Eta gogoa dauket ikusteko. Nuntzan, Principalen nahi inoiz egon, así que lehenengo aldia izango da. Bueno, Una noche, un año pelikula ikustetik irten naiz. Ilusio handiarekin sartu naiz, eta irtetean naiz ilusio berdinarekin irten. Osea, pelikularen lehen zatia, bastante, Bigarrena, goruntz jotzen du apurtxu bat, baina hirugarrengoan berriz ere erortzea. Osea, iruditzen zitzaidan ez dela bukatuko inoiz. Bukaera bat zeukan, gero beste bat, gero beste bat, eta ez da izan bat irauten duen, ordu eta... Osea, 2 ordu eta hogei edo lako zen berbait, bai, 140 minutu uste. Baina, ordu eta erdi, ordu eta 40an sartzeko pelikula badela uste. Gero baita, pelikularen erdian, erderazko subtituloak joan nindie. Kritikoen proiezio bat zen, eta ointaketen ere bai, eta aurren ere bai. Esperientzietan bat ere gustatzen. Nahiago publiko errealarekin ikusi kritikoekin baino. Kritikoen ambientia ez zait gehiagik gustatzen. Kameo importante bat dago, promozionatzeko garaian ez dutena bat ere elabili, zetan gana saltzen da aktuatzen. Acojonante. Bueno, bateria gabe geratzen nahi naiz, así que azkar. Girasoles Silvestres pelikula oso ona. Osea, pelikula txiki bat da, baina bere txikitasun hortan handia egitea. Gaur momentuz, ikusi dituten pelikulatatik, lehenengo posizioan Modelo 77 egongo zen, oso gertu gero Girasoles Silvestres. Eta hirugarrengoen, ja ez zait gehiagik gustatu. Un año, una noche, no sé qué. Beno, eta hemen esaten dio Tagur lehenengo kronika honi. Gaurko eguna ondo eta gaizki onda. Hasteko autobusa galduet, gero sesio bat galduet, eta
espero gero kameraz galtzea. Bihar ikusten gara, zinematiko bigarren egunarekin, eta ea zer gauza ikusten dugu. Agur!